Sestaon Bizkaia langilearen bihotzean aurkeztu dugu Bizkaiko sorturen herrialdeko kontseilua. 26 emakume eta gizon gara eta gogotsu gatoz aldaketa soziala eta aldaketa politikoa eragitera Bizkaian. Gu 26 gara, baina askoz garrantzitsuagoa da gurekin batera sortu osatzen dugula ehunka ez milaka pertsonak eta hoiek izango dira benetan esker abertzalearen egitekoaren gidari, bai Euskal Herrian eta baita Bizkaian be. Esan dugu aldaketa soziala eta politikoa eragitea dela gure lehenengo helburua eta sakonean eragin nahi dugu horretan, hain zuzen be gizartean gero eta zabalduagoa dagoen haserre hori eta gauzak aldatzeko gogo hori antolatu egin behar dalako. Antolatu barik ez dago tokirik benetako aldaketarako. Horretarako jaio da sortu, ez berak bakarrik hori egiteko, ez bada ze, gure moduan edo gure antzera aldaketa gogo horrekin dabiltzan indar politiko, sozial eta sindikal guztiekin elkarlanean beste Bizkaia bat posible egin dagigun, ze beste Bizkaia hori behar dugu benetan. Jauntxoen Bizkaiarekin eta Espainiaren menpe mantendu nahi gaituen Bizkaia horrekin hondamendira goaz, hondamendi politiko, linguistiko, kultural eta sozialera goaz, eta horreri benetan buelta eman behar dotzagu, gauzak egin daitezke beste era batera, beste eredu sozioekonomiko bat behar dugu, justizia soziala oinarri-oinarrian eukiko da bena, eta horretara gatoz.